Lehen doakabe bat hil dute. Eta orain, emakume honekin hil ez dakit. Baina bai... Ez politik ez dutengo. Bidea moztuko diotena, hori bai, iesaldian. Venga, 19 dale. Haundia izateko. 10, bueno, libratu zitekeen oso bitxe izan da tira dau. Izan ere aukera bakarra zegoen libre geratzeko. Eta hortxe, gutxi esateko. Emakume horrek badu beste aukera bat. Alabearrak eman dio beste aukera bat. Eta jakindu potroetan eman dio bati, makurtu denean, eta bestea hartu du. Bati eman eta bestea potroetatik heldu. Jesus. Eta estutu ditu bolak zuku utzerainoia. Makurtu dira minaren minez eta ikusiko dugu ies egiteko aukera duen. Alanek ez dakit. Baina Mildredek baditu arma batzuk ere. Aupa Mildred. Altxa.